31 emendakin zehatz aurkeztu ditugu baita ere. 31 emendakin hauen kopurua 2,5 euro milioi, no, ez 25 milioi euroko kopuru bati dagokio. Eta apur bat, emendakin guzti hauek filosofia baten baitan doaz, ezta gure helburua da apur bat aurrekontu hauek dituen gabeziak arintzearena bildurentzako estrategikoak diren zutabeen baitan, ez? Eta zeintzuk diren zutabe horiek? Auzoak, gizarte ekintza eta parte hartzea. Auzoei dagokionez, esan dugun moduan, auzoetara bideratutako diru kopurua gutxitu da, guk planteatzen duguna da 3,5 milioi euro gehiago ematearena auzoei, gero Zurbiza Bilbosora edatu alizateko 500.000 euro gehiago ematearena, auzoetan kirola, kirol ekintzak garatu alizateko 140.000 euro gehiago, eta auzoetako frontoiak estaltzeko 227.000 euro. Bestalde batetik, kanpainan esaten genuen moduan, auzoetako jaiak finantziatzeko, guk planteatzen duguna da, auzo bakoitzan bizi den pertsona bakoitzeko 2 euro. Orduan gutxi gora bera, 666.000 euro hori buruz hitz egingo genuke, auzoko jaiei begira, 38 auzoetarako. Gizartekintzan, planteatzen dugu gizartekintza sailera 4 milioi euro gehiago beharrezkoak direla. Eta 4 milioi horietatik bat izango zen indarkeria matxistaren biktimei laguntza eskaintzeko. Nola finkatu dugu 4 milioi euro hauek, ez? Zergaitik 4 ez bost, ez zei, bueno, bai, esanguratsua iruditu zaiguna da, garai hauetan nola udal honek etengabe segurtasunean inbertitzen jarraitzen duen, guk pentsatzen dugu segurtasunean inbertitzeko beste modu batzuk badaudela. Orduan lentzemak azaldu duen moduan, 5,25%-eko jeitziera aplikatuta segurtasunaren partidari 4 milioi euro ateratzen zaizkigu, eta guretzako gizartekintzan inbertitzea da segurtasunean inbertitzeko modurik egokiena. Horregaitik 4 milioi euro horiek gizartekintzarako. Parte hartzari dagokionez, duela bi udal batza bilduk proposamen zehatz bat aurkeztu zuen 2013 urteko aurrekontuak parte hartzaileak izateko, mozio hori bertan bera geratu zen, ezen aurrera atera, beraien aldeko bozkarik ez zutelako eman, baina insistitzen dugu eremu honetan, pentsatzen dugu aurrekontuak diseinatzerakoan parte hartzea ezinbestekoa dela, eta horregaitik 50.000 euroko partida bat bideratzea proposatzen dugu emendakin moduan. Berdintasuna eta euskeraren eremuetan, alde batetik esan behar duguna da, aurreikusita dagoen aurrekontua berdintasun sailean momentu honetan 0,30 besterik ez dela, hau da, hutsaren urrengoa. Guk bildu udaltaldeak 3,5 milioi euro gehiago bideratzea eskatzen du emendakin baten bitartez eta horretaz gain beste 200.000 euro eskintzearena duela bi urte garatu zen hiri debekatuaren mapari apur bat jarraipena emateari begira. Gogoratu behar dugu, aipatutako hiri debekatuaren mapa hau, prozesu parte hartzaile baten bitartez zehaztu zela mapa bera, eta momentu honetan mapa kajoiaren barruan dago, eta ez dakigu ze helburu daukaten, eta horretarako guk 200.000 euroko partida bideratzen dugu, edo bideratu nahiko genuke, mapa horietan agerian geratu ziren puntu horiek hobetzeari begira. Euskera, etxemak esan duen moduan, momentu honetan aurrekontuaren 0,41 eskaintzen zaio besterik gabe, guretzako lotxagarria da erabat, eta horregaitik guk aurrekontuaren 2%-a bideratzea ezinbestekotzat deritzogu. Eta gaizeatzei dagokionez, euskararekin harremana daukaten gaizeatzei buru dagozkionek, pentsatzen duguna da, euskarazko komunikabidei lagundu bar saiela, horregaitik 400.000 euroko diru laguntza edo partida bat egotea eskatzen dugu, gero saltokietan euskara bultzatzeko 500.000 euro, eta gero aurretik ere saldatu izan dugun moduan, Otxarkoagako euskara ikastaroak berreskuratzeko 84.000 euro, eta orain dela bi urte desagertu zen laguntza sozialen hartzaiek euskara ikasteko jasotzen zuten beste diru laguntza hori ere berreskuratzea, direla 64.000 euro.
Eskuntzari dagokionez, aurretik aipatu dugun moduan, guretzako ez da gastua, inbertsioa baizik, 1,4 milioi euro gehiago izatea eskatzen dugu, emendakinen bidez, eta 4 aurreskola berri eraikitzea gure hirian. Salatu behar dugu oraindik badaudela aurreskola publikorik ez daukaten auzoak eta jende asko bizi diren auzoak direla gainera. Hor daukagu Txurdinaga, Metxola, Irala edo Indautxu, ez? Eta momentu honetan ditugun 13 aurreskolekin soilik beharraren 5,63% soilik asetzen dela. Horregaitik iruditzen zaigu aurreskolak beharrezkoak direla. Eta honi lotuta baita ere, aurreskolei lotuta, 250.000 euroko partida bat aurreskolako jantoki zerbitzua berreskuratzeko, ez? Zerbitzu hau 2010. Urtera arte existitu zen, eta ordundikona bertan bera geratu da, ez? Eta gero era aipatu nahiko genuke guretzako ematen ari diren aldaketetan garrantzia berezia daukan beste programa bat, ez? Ikasten ikasiz dela gizarte eta hezkuntza ikasketetan laguntzeko programa hau. Programa honek momentu honetan baldintza batzuk ditu eta espero dugu hurrengo urtean ere baldintza berdinetan programa hau garatu ahal izatea eta momentu honetan izan duen diru partida mantentzea, ez? Pentsatzen dugu murrizteko asmoa daukatela. Jasangarritasunari dagokionez bi emendakin aurkeztu ditugu. Lehendabizikoa Bidegorrien sarea handitu ahal izateko eta bigarrena Bilbon biziz bizikletak alokatzeko 6 puntu berri esartzeari begira. Oraindik edatua ez dagoen auzoetan. Garapenari buruz, lankidetzarako garapenari buruz, planteatzen dugu ez 0,7a, udala ez dela heltzen ez da 0,7a, baizik eta 1,1 lankidetza garapenerako. Hau da, 1.840.000 euro. Eta gero beste hainbat partida puntual, demagun, Euskal Selekzioaren laguntzarako 45.000 euro, ez? Eta nondik kentzen du Bildu udaltaldeak guzti hau finantziatzeko dirua? Izan dugun moduan, segurtasunetik 4 milioi euro lan ekintzara, baina gero baita ere soldatetatik, nortzuen soldatetatik, goikarguena, udal gobernuko kideen soldatetatik, bozeramaileen soldatetatik, eta goi mailako zuzendarien soldatetatik, ez? Planteatzen dugu beste hiriburu batzuetan egin den moduan, Donostian kasu, soldata guzti hauek 3a murriztu bar direla minimo bezala. Beste alde batetik, konfiantzasko pertsonalean ere murriztea planteatzen dugu momentu honetan udal gobernuak 54 kargu ditu. Eta guk bost kargu kentzea planteatzen dugu. Bestalde batetik, distritoetara joategaitik, distritoetan parte hartzearen, edo udal enpresetan parte hartzearen emate diren dietak, bertan bera geratzea eskatzen dugu. Eta baita ere, adibidez, bildurentzako privilegioa den igualatorio zerbitzua ere, momentu honetan sinegotziek daukaten igualatorio zerbitzu hori, bertan bera geratzea planteatzen du. Bilduk, ekainean uko gintzion privilegio honi, eta egun horretarako gastatzen den dirua, amiantoa eraikinetatik kentzeko, diru laguntzak emateko, inbertitzea pentsatu dugu. Eta gero bezalde batetik nondik enduen, FEM bezalako diru partietatik, ez? Eta partida diru partida horiek udalbiltza bezalako beste instituzioetan inbertitzea eskatzen dugu.